Blasiko zabiti be bai, inozo, larraderdi be bai. Joan da, karga burdi eta behikaz. Eba izelan itzen zen duen? Kodaniagaz. Eta han izten zan ziketuten edo berdetan ekarten zen duen etxera? Ez, egun pare bat edo hiru edo itxitezan zikitan. Haurek begitut daren abertzelango denpora da torren. Ikusten beren huri edo datorrela ez zauren ebagiten. Orduen denpora honagaz ebagit urrietan iten dago asea... Goikoesea. Goikoesea, egoasea. Egoa, bai. Da, karo, horrek zikitu ite. Egun pare baten edo zikitu. Holango gunek azinean, horrekiteko. Eta gero metak eta itzen zen du esan etxean? Etxean metak edo etxondoan pilatut meta moduen. Ardientzako, karo, udebarrien kanbietako azpiek eta hori, eta behi egin duzen, txarriarretako lia eta hori, idea. Ondino be badau jentea joaten izena karga para bat edo ekartet basora idea txarriarretako,